Real learning. Ikastea ez da inoiz hain erreza izan. Jakintza guztiak klik bakarrean. Kaixo lagun. Bideo honetan zatiketak zer diren ikasiko duzu. Baita honek dituen atalak ere. Gainera, zifra batekin zatitzen ikasiko duzu. Zatiketek aukera ematen digute taldeak parte berdinetan bereizteko edo zatitzeko. Adibidez, 8 gozoki baditugu eta 4 lagun bagara, zenbait jango ditugu bakoitzak? Edo 10 izozki baditugu eta 5 lagun bagara, zenbait jango ditugu bakoitzak? Bi egoera hauetan zatiketa erabiliko dugu emaitza kalkulatzeko. Ados, baina ulertuta ikus ditzagun zatiketa baten atalak. Zatiketa bi marrarekin irudikatzen da, balkoi baten antzera. Zatituko dugun zenbakia zatikizun deitzen da. Zatikizuna zenbat alditan zatitzen duen zenbakiari zatitzaile esaten diogu. Emaitzari zatidura esaten zaio. Eta soberakina hondarra deitzen da. Behin hau ulertuta, egin dezagun zatiketa bat, non zatitzaileak zifra bat izango duen soilik. Gogora ekarri dezagun hasierako problema. 8 gozoki genituen 4 lagunen artean banatzeko. Zein izango da zatikizuna? 8. Banatu nahi dugun gozokien totala delako. Eta non jarriko dugu 4? Zatitzailearen tokian. Izan ere gozokiak lagunberen artean banatu nahi ditugu. Jakin ezazue zatiketak biderketaren alderantzizko eragiketa direla. Eta hortaz, 8 zati 4 emango duen zenbakia, zenbaki hori bera bider 4, 8 zenbakia eman beharko luke, edo ahalik eta gehien hurbildu. Hortaz, 4 taula egin dezagun. 4 bider bat 4, 4 bider bi 8. Kasu honetan, 4 bider bi 8 ematen du. Beraz, bilatzen ari garen zenbakia 2 da. Non jarriko dugu 2? Zatiduran. Eta listo, badago. Hori bai, azkenengo gauza bat falta zaigu. Erabilitako biderkaduraren emaitza zatikizunari kendu behar diogu. Honela, 8 ken 8. Eta zatiketa amaitu dugu adierazteko hondarraren azpian marka bat egin behar dugu. Nik borobilerdia egiten dut. Zatiketa hau zehatza da, hondarra 0 delako. Orain egingo dugun zatiketa, 2 zifra izango ditu zatikizunean. 12 gozoki ditugu 3 umeren artean banatzeko. 12 zenbakia zatikizunean jarriko dugu. Banatu nahi dugunaren totala adierazten duelako. Eta 3 zenbakia aldiz zatitzailearen tokian. Noren artean banatu nahi dugun adierazten duelako. Orain, hasi gaitezen zatitzen. 2 zenbaki edo gehiago daudenean, beti lehenengoa hartzen dugu. Eta txapel bat idazten diogu gainean, marrazten diogu gainean. Ea, gozoki bat banatu dezagun 3 umeren artean. Egin daiteke? Ez ezta? Gozokia zatitzikiagoetan banatu ezean. Orduan, alboko zenbakiari laguntza eskatu behar diogu. Kasu honetan 2. Orain, 12 gozoki dauzkagu 3 umeren artean banatzeko. Ze zenbaki bider 3 ematen du 12 edo hurbiltzen da? Ikusi dezagun 3 taula. 3 bider bat 3, 3 bider bi 6, 3 bider 3 9, 3 bider 4 12. Ea 3 bider 4 biderketaren emaitza 12 da, eta orduan zatiduran 4 jarriko dugu. Ondoren emaitza zatikizunari kendu behar diogu, 12 ken 12 0. Hortaz hondarra 0 da. Zatiketa hau ere zehatza da, hondarra 0 delako. Hortaz 12 gozoki 3 umeren artean banatzen badugu bakoitzak 3 jango ditu, eta ez da bat ere ez soberan egongo. Orain, zure txanda da. Ariketa batzuk utzi dizkizut. Oso zailak iruditzen bazaizkizu, ikusi ezazu berriro bideoa. Bideoa gelditu, ariketak egin, eta gero playari eman, emaitzak konprobatzeko. 9 gozoki 3 lagunen artean banatzeko. 3ko taula egiten dut, zein zenbaki bider 3 ematen ditzort 9 edo hurbiltzen da? 3 ez da, 3 bider 3 9. Orduan, zatiduran 3 jartzen dut, eta emaitza zatikizunari kentzen diot 9 ken 9 0.
Zatiketa hau bestearen oso antzekoa da, hortaz soilik emaitza jarriko dizuet. Hurrengoa 25 gozoki dauzkagu 5 lagunen artean banatzeko. Lehenik eta behin lehen zenbakia hartzen dut 2, ez? Baina 2 ezin dugu 5 artean banatu, gozokiak zatitzkiagoetan banatu ezean. Orduan laguntza eskatzen diot 5 zenbakiari. Orain 25 gozoki banatu behar ditugu guztira. Ze zenbaki bider 5 ematen dit 25? 5 bider 5, 25. Orduan 5 zenbakia zatiduraren tokian jartzen dut. Eta biderketaren emaitza kasu honetan 25, zatikizunari kentzen diot. Hondarra 0 emanez. Zatiketa hau ere zehatza da, hondarra 0 ematen duelako. Azkenik, 39 gozoki dauzkat 3 lagunen artean banatzeko. Lehenik eta behin 3 hartzen dut. Ze zenbaki bider 3 ematen dit 3, bat ez da, barduan zatiduran bat jartzen dut. Eta emaitza zatikizunari kentzen diot. Kontuz, ezin gara 9 ahaztu. 9 zenbakia kenketaren marraren azpian jarri behar dugu eta zatiketa jarraitu. Ze zenbaki bider 3 ematen du 9? 3 ez da, orduan 3 zatiduran idatzi behar dut. Eta biderketaren emaitza zatitzaileari kendu. 9 ken 9, 0. Hortaz 39 gozoki 3 lagunen artean banatzen badugu, bakoitzak 13 gozoki izango ditu. Eta ez da bat ere soberan egongo. Zenbat gozoki ez, nik ere horren beste jan nahi ditu. Hurrengo bideoetan, komarekin zatitzen ikasiko duzue, eta baita bizifrekin ere. Gai honen inguruan zenituen zalantzak argitu izana espero dut. Parteka ezazu zure inguruko lagun, ikaskide edo gurasoekin, eta horrela haiek ere laguntza jaso dezakete. Bideoa baliagarria izan bazaizu, ezahaztu zure botoa emateaz. Hurrengo orduetan argitaratuko ditudan bideoen berri izateko harpidetu egin zaitezke. Gogoratu, jakintza guztia klik bakarrean.